Mertxe Aizpurua, EH Bilduko diputatua. Egunon, Mertxe? Egunon. Bueno, zer espero daiteke, zer espero duzu Alberto Núñez Feijoren investidura saioan? Bueno, ba, espero duguna eta ez dakit oso sorpresa arraroa litzateke, sorpresa handia izango litzateke beste zerbait gertatuko balitz, baina uste duguna da Feijoren investidura leginak porrot egingo duela, ez? Eta ez ditula eskuratuko behar dituen babesak egun hauetan ba nahiko harrigarria izan da nola azken momentura arte ibili diran ba transfugismoari deiak eginez, ez? Horrela adierazten du nolako maila politikoa dagoen edo ez dakit etikoa ere dagoen Espainiako ba politikari batzuen artean eskuinak nola funtzionatzen duen. Uste dugu gaurko Feijoren investidura saioa gaurkoa antzua izango dala eta izango dala ere antzua ostiralean bigarren bozketa horretan egingo dena, ez? Azken finean denbora galtze bat eta bueno, balioko du eskuina gutxiengoan dagoela ikustarazteko eta oldartzea besterik ez zaiola geratzen ikusteko balioko du. Bueno, legealdia berez hasi da, kongresuko maila eta kongresuaren eraketarekin berarekin, gaurko investidura saioa izango da urrengo urratsa. Legealdi berri honetan, astapen honetan, aldaketarik izan alda, giro aldatu alda. Aipatu duzu, nolabait krispazio giro hori edo eskuina saiatu dela aurrera ateratzen, bueno, ez dakit ze nolako egunerokotasuna bizi duzuenan kongresuan. Bueno, orain arte ikusi duguna izan da joan den astean ikusi genuena, ez? Ba, hizkuntzen inguruko araudia aldatze horrekin, ez? Ba, bueno, ikusi genuen zer gertatu zen, zer respetu falta adierazi zuten eskuindarrek euskararekiko, katalanarekiko eta galegoarekiko eta bueno, azken finean respetu falta horrek Espainiako eskuinen izaera supremazista baino ez du erakusten eta horren atzean estatuko nazi bak aitortzeko ezintasuna, ez? Egia da oraingoan legegintzaldi honetan independentistok inoiz baino determinanteagoak garela ezkerreko gobernu aurrerakoia martxan jarri ahal izateko eta horregatik esaten dugu, ez? Aukera historikoa dugula behingoz lurralde auziaren eztabaida irekitzeko eta nazioanistasunaren aitortza eskatzeko. Hortan aldatu da. Hor badagoela nikuzte gako garrantzitsu bat eta bueno, horretan saiatuko gara eta aukera leio hau nolabait aprobetxatu behar dugula, uste dugu. Imaginatzen dut, pentsatzen dut, ari zarela erreferentzia egiten, behin, bueno, aste honetako investura saio horrek porrot egin ondoren, zabaltzen delako beste fase bat, pentsatzen dut, bigarren eskenatoki hau ere lantzen ariko zaretela, izan modu diskretuan edo bestelako moduan, izan sumarrekin, pesuerekin, ze puntutan daude, kasu honetan, negoziak eta bai, bigarren fase hori, bigarren eskenatoki hori aurrek usten ari zaretea? Bai, egia da nik uste dut investidura saioa pasa arte, Feijoren investidura saioa antzu hau pasa arte, ez direla gauza gehiegi zehaztuko, elkarrizketak etengabe daude, baina egia da serioski litekena dela urrengo astetik aurrera astea benetako negoziazioekin, eta bueno, gu prest gaude, eskubide sozial eta nazionaletan aurrera pausoak proposatzeko. Euskal talde handiena gara kongresuan, oraingo legegintzaldi honetan ere, hori ere aldaketa bada, eta indar hori Euskal Herritarren defentsan erabiliko dugu, arduraz eta erantzunkizunez jokatzeaz gain, exigenteak izango gara eta bai, nahi eta nahi ez, nik uste legegintzalde hau horrela izan behar dula, ez aurrerapenak, bai gai sozialetan, baina baita ere gai nazionaletan. Berala, hortan murgilduko gara, baina bueno, Euskal Alderdi Soberanista aurrerako irik haundiena Euskal Herria Bildu dela aipatu duzu berriki Espainiako Kongresuan. Atentzio deitu du edo orain arte behintzat gehiago Kataluniaz hitz egiten aritu direla Junts eta RC-ren aldarriak, amnistia, asteburunetako mobilizazio hori ere hor dago. Ez dakit, arrabotxonek, guztionek laguntzen ote dion Sobera etor daitekenari? Bueno, pasa behartzen fase bat dela uste dut, ez? Amnistiaren gaia hor dago, mai gainean dago jarrita, ikusi da, eta ondoren beste hainbat gai jarri behar direla mai gainean iruditzen zait, ez? Ez dela horretan bakarri geratzen, hemen dagoen arazoa lurralde tasun arazoa da, eta
lurraldetasunaren auziaren gaineko eztabaida ireki egingo da. Seguru nago, amnistiaren inguruan dagoena, bueno, bere garaian ere indultuekin izugarrizko zalaparta altxatu zen, gero pasa zen, eta pentsatzekoa da ere, ba, gai honekin, naiz eta orain bertan ez itxi, ba, berdin gertatuko dela. Edo zein kasutan horrezta bukatzen, hau da katalanek mai gainen jarri duten gai garrantzitsu bat, baina hemendik aurrera ere benetazko gaiari heldu beharko zaio, ez, eta benetazko gaia da lurraldetasunaren auziaren gaineko eztabaida irekitzea, eta bueno, hori irekitzeko gehiengoa osatzeko aukera dugu aurrean, ez? Parez pare daukagu aukera hori. Bai, zentzu horretan, PSOE nola ikusten duzu, lurraldetasun eztabaida horri heltzeko nahiarekin, momentuz zain, zer etorriko denaren zain, ala uste duzu, kasu honetan, ezinbestean eutsi beharreko gai bat dela eta helduko diola? Bueno, heldu beharko dio, esan nahi dute, gaur egun eta ikusten balin badu hemizikloaren marrazkia edo argazkia, begibistakoa da, hor gauden indarrok eta babesa eta sostengoa eman dezakegunak, hainbat gai planteatuko ditugula eta batez ere lurraltasunaren auzia mai gainean jarriko dugula, ez? Hori da dagoena eta badago gainera, nik uste kontziente izan ala ez, nik uste alderdi sozialista kontzientea dela, erantzun bat eman behar zaiola, ze gauzak ez dira aldatuko gaur egun, eta nik uste dute urte batzuk aurrera begira jarraitzen balin bagera ere, jartzen balin bagera, egoera berdina izango dela. Ez da hola inolako aukerarik Espainian gobernu aurrerakoi bat osatzeko independentiston indarrari gabe. Orduan, babesa hori behar dela eta hori ez dela aldatuko hemendik urte batzutara ere, ez? Beraz, momentua dela uste dut eta horregatikan, bueno, historikoa esan dugu, baino egia da aukera handi hori hor daukagu eta behingoz gaiari heltzeko aukera eta nik uste dut ere kontziente direla, gero ikusiko da ze PSOE-ri bultza egin bartzaio beti asko eta zertan joaten diren negoziazio hoiek edo erabaki hoiek, ez, baino bukaeran Euskal Herritarren, Kataluniarren eta Galiziarren eskubide nazionalak aitortzen bukatu beharko luken eztabaida da hau, baina gaur egun importantea dena da eztabaida hori irekitzea, inoiz ireki ez den eztabaida. Izaera nazionala aitortzea aipatu duzu, karo hor marko ezberdinak egon daitezke, ezta? Batek izaera nazionala modu batean lur dezake, beste batek beste batean. Euskal Herria Bildu kasu honetan zein planteamendu du? Auzi honetan lurraldetasunaz hitz egiten ari garenen Euskal Herria Bilduk ze marko, ze proposamen eramango du? Bueno, oraindik astapenetan gaude, ikusiko da nola joaten diren gauzak egun batetik bestera lortuko den zerbait ez dela, iruditzen zait, landu egin beharko da, lan asko egin beharko da, eta nik uste dut alderdi guztiok nola baiteko ardura erakutsi behar dugula gai honetan, ez dalako erresa izango, eta benetan garrantzia duelako. Bukaeran guk eskatuko duguna izango da, bukaeran honek, prozeso guzti honek bukatu beharko luke, azken finean, Espainiako estatuaren izaera plurinazional hori aitortzen. Hau da, aitortza bat beharko da, aitortza estatuko nazioak aitortzen bukatu beharko luken eztabaida da hau, eta bidean ikusiko dugu nola moldatzen garen. Egia da, komplejoa izango dela, eta erpin asko izango dituela gai honek, baina bueno, irekitzen badaia pauso bat aurrera ematen ariko gara eta nik uste dut bueno, gure indar guztia jarriko ditugu eta gainera beste alderdiekin ere indarrak batzen saiatuko gara eta horren alden lan egiten, ze hemen euskaldunak bakarrikan bere aldetik joanda edo katalanak bere aldetik joanda ez dugu ezer lortuko, ez? Beraz, nik uste dut indarra batze hori garrantzitsua dela
Eta horra doztu beharko ditugu ere hainbat gai. Bueno, gero legealdi hasiko balitz, hor imaginatzen dut bestelako lan hildoak, bestelako lan lerroak Euskal Herria Bilduren proposamenak etorriko diratezkela, baina Euskal Herria Bilduk edo zuk aurreko usten duzu hauteskunde errepikapenaren eskenatoki hori ere etor liteke? Bueno, iniz ez da aukera hori baztertu behar, ez? Baina iruditzen zaidana da, arriskua handia izango litzatekeela bai PSOE-rentzat berriro hauteskundeak deitzea. Ze, bueno, eskuinari ateak istea nolabait edo eskuina geratzea lortu da oraingo honetan eta Espainiako eskuinari geratu egingo dugu berriro ere aste honetan, Feijoren investidura saio honetan eta beti ere uste PSOEk aztu beharreztuna dela Euskal Herriko eta Kataluniako emaitzen gatik espalitz eskuina eta ultraeskuina gobernatzen egongo zirela une honetan, ez? Eta nik uste horretan, ba bueno, badaukatela horrelako bildur bat, nahiko logikoa, beste aldetik ere berriro hauteskundeak deitzen badira, hauteskundetara, auskalo jendearen gan nolako erantzuna izango duen horrek, ez? Ze egia da, desafekzio hori edo neke hori ere nabaritzen da eta arriskua handia hartzea litzateke. Beraz, bueno, ni konfiantza daukate aste hau pasa ondoren, gero negoziaketak ja serioski hasten ditugunean, gero investidura saio bat egotea eta horrek aukerak irekitzea. Mm-hmm. Bueno, onaino pizkat kapitula hau da aipatu nahi genuena investidura eta negoziaketa fase hauei lehen aipatu dugun hori alegia euskeraz hitz egiteko aukera kongresuan zu zeuk ere Euskal Herrian euskeraz bizi nahi dugu aipatu zenuan edo belpozu eta nola gertatzen den paradoxa hori ezta han hitz egin bai baina ondoren Nafarroan leku askotan publikoan eta erakunde bezala ezin dela hitz egin esaten zuen zenolako sentsazioak izan zen dituen atrilera igo zinenean bertzea. Bueno, ondo dago eta aurrera pauso bada eta orain arte euskeraz egiten genun tarte txiki batzuk tokatu izan du da, hainbat momentutan PNL bat aurkeztu genuenean isilerazi edo ezin jarraitu alizate euskeraz egia da frustrazio bat bazela eta horrek agerian jartzezula ez dakit gure hizkuntzen jazarpena nola baita esateko. Baina, bueno, ez dugu ere garrantzizkoa da, ondo dago eta positiboki baloratu dugu, baina uste dugu horretan ezin garela geratu eta horrek nola baita esateko eskubide gehiago ez diola ematen gure euskerari. Egia da, bizualki garrantzia du ere, kongresuan egin alizatea euskaraz, katalanez eta galegoz eta beste hizkuntzetan ere, baina horrek ez dakit nola baita esateko ez dugu ahaztu behar hemen euskararen egoera ez dela ona eta hemen duela gutxi sententzia bat egonda eta herri euskaldunak eta udalerri euskaldunetan euskeraz bizi ahal izateko ere hainbat oztopo jartzen ari direla judizialki eta oztopoak hor daudela eta ezinezkoa dela, ez? Euskal Herrian euskaraz bizitzea gaur egun. Horregatik hasi nun saioan ere nere interbentzioa hitz hoiekin, ez? Orduan hori ez du ahaztu behar. Hau ondo dago simbolikoki ere garrantzia du, ze bueno, azken finean hizkuntzak ere prestigioa irabazten dutenean, irabazten dute hizkuntza hoiek ere, baina ez du ahaztu behar benetan zer dagoen atzean, ez? Eta Euskal Herrian ikusi behar dugula eta Euskal Herrian bizi nahi dugula euskeraz eta horren alde egin behar dela eta Madrildik ere gauza asko egin daitezke eta gutxienez oztoporik ez jartzea, ez honekin ez da euskararen egoera bizi berritzen, prestigio pixka bat ematen dio, egia da eta ondo dago, baina bueno, benetan importantea dena beste gauza batzuk dira, ez euskararekiko. Amaitze aldera, galetu nahi nizun, Usansoloko egoerari pixka bat, ukatu egin zaiolako herrian erregistroan izena ematea, hau negoziaketen parte edo agendan egon litek, Euskal Herriare Bilduren partetik, ez dakit zenolako tramiteak dituen Usansoloko egoera honek. Bai, berriro hasi beharko da, ze legein txaldi bat bukatzen danean, dana berriro zerotik hasi behar da, baina bueno, bide bat egin genuen,
lehengo legegintzaldian eta bai gai hau lantzeko asmoa deu eta bere garrantzia emango diogu, uste dugu herritarrek nahi dutena egin behar dela eta kasu honetan oso garbia da, usan solo herria izan nahi duela eta herritarrei behar zaiela eman behar dutena, ez demokrazia benetan sinisten balin badu horrela izan behar duela, ba berriro saiatuko gara, bai, usan solo koherria herria izan dedin benetan eta ondorio guztiekin. Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduko Kongresuko Diputatuen Kongresuko bozeramalea, eskerrik asko gurean izateatik eta animo datozen egunetan. Eskerrik asko zuei, mila esker.